Ni berarengan benetan sentitzen dut maitasuna, baina bera bakarrik izan nahi du nire laguna. Badum, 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 badero. Uste dute harreman txikia daukatela gure ikasleek euskararekin, eta daukaten harreman txiki hori bada ikastolan, ez? Eta nahiko modu formalan irakasten da euskara orokorrean, beraz, bertsolaritzaren bidez iruditzen zait badaukatela aukera euskaraz eta euskararekin beste modu batez aritzeko, ezta? Nolabait jolastu, ongi pasatu, horan alde horretatik oso egokia. Gero bezadetik iruditzen zait badela gure kulturaren ez dakit atal edo zati garrantzitsua, normalean asko lantzen ez dena liburuetan eta pixkate azaletik, orduan ezagutu behar dute zer den hori eta horretan trebatu, eta horren bidez gainera zaletu ez, eta bertso zale egin, eta zergatik ez biharko egunean bertsolari posible baldin bada. Niri iruditzen zait ongi, ze aldugu ikasi gauzak ez ditugula normalean ikasten. Ongi iruditzen zait eta entretenigarria da, gure klasea oso divertigarria da eta ongi pasatzen dugu. Esperientzia oso onuragarria dela, zen asko ikasten dugu eta irakaslea ere oso jatorra da. Egia esan da bai, asko gustatzen zaigu eta azkenean momentu onak ditugu klasean. Dudik gabe, nik uste dut guantxe urratzen ari garen bide bat dela eta hildo honetik jarraitu behar dugula, gauza hitz politak egin litezkelako eta egiten ari garelako, ez? Zergatik ez? Gauzako lasten dire, poliki-poliki eta lehenengoa zi batzuk bota ditugu eta gero seguro horiek emaitzaren bat emango dutela. Egun batean hauek bertsolari egiten diren, bertsozale, eta posible litzateken eta faian bertso eskola sortzea. Oitzen naiz azkeneko Nafarroako txapelketan, taldeka egin zenean Lizarrakoak etorri zirela, Txantrakoak etorri zirela, urrengo batean eta faiakoak ere animatzen diren. Mila eskerrik asko agerraldiari aukera hau emateagatik. Euskara plazara.